Hiop! Iepa! Pots, ez dut zure estrategia ulertu. Ai, birziklapen gunea, lotx, bertara botako ditugu amuletoak, horrela inorkezu jakingo aste hontako sorte txarra guregatik izaterik. Ah, bai. Ai, nire azkarra naiz, orain guazen kanpoko garbigunera eta bertan botako dugu guztia, ados? Ados. Baina, zenbat zaborrontzi daude hemen. Nora bota behar ditugu amuletoak? Etxeko zaborrontzira botatzea erresagoa zen, Pots. Tira, guazen, asmatuko dugu zerbait. Birziklapen guneak, hondakinak modu ordenatuan sailkatzeko lekuak dira. Zaborrontzi handiak daude, eta ontzi bakoitzak hondakin jakin bat biltzen du. Hori bai, batzuetan oso usain txarra egoten da bertan. Bo! Eta honekin, listo. Ai, ama begira lotz jendea, agian laguntza behar duten. Pots, benetan... Iban noske guia hemen aditu hutsak gara. Kaixo, laguntza behar duzue? Birziklapen gunera botatzen den zabor asko, birziklatu egiten da ondoren. Hau da, bizitza berri bat ematen zaie material horiei. Horregatik da garrantzitsua, zaborra ondo sailkatzea eta bakoitza dagokion lekura botatzea. Eta ez pentsa birziklatzearen kontu hau zerbait berria denik, Orain dela 800 urtetatik ari gara gizakiok materiala birziklatzen. Izan ere, japoniarrak garai hartan hasi ziren papera birziklatzen. Ideia bikaina izan zuten, bai hoize! Listo, lotx, bota ditugu amuletoak. Gainera, gure lagun berriei birziklatzen lagundu diegu. Sekulako ekarpena egin diogu Amalurrari. Arro egoteko modukoa da, Pots, baina oraindik paper eta kartoi hauek botatzea falta zaigu. Bai, urdinera botako ditugu. Orain arte primeran egin dugu, lotx. Plastikoa hori da bota dugu, beira berdera. Eta kartoia eta papera, urdinera. Eta karroa? Aiba! Ate magikoa, joan egin behar dugu, Pots? Bai, karroa? Lasai, bertako langile batek hartuko zuen. Gozen! Lan ederra egin dugu lotxe eta garrantzitsuena. Pikuta da amuletoak! Bai, hori da garrantzitsuena. Tira, guazen, Pots, joan egin. Bai, hori da. Ja, bai! Iepa! Iepa!